Kaixo lagunak, 2021 kursoari hasiera eman behar dugu itxaropena ikastolan. Hasiera hau benetan berezia da, jenden artean eta familien artean eta ikasleen artean badakit urturitasuna dagoela, antsiedadea ere, beldurra ere, eta orduan, aurkeztu nahi dizuet nola prestatu dugun kurso hasiera hau gure ikastolan. Lehenengo badakizue, bai ala bai, koronavirus pandemia honetaz hitz egin beharra daukeu, eta aurkeztu nahi dizuet ikastola nola prestatu dugun pandemiaren aurrean. Lehenengo planteatu ginen zein helburu lortu nahi genuen ikastolan. Eta noski, lehenengo helburua izan da presentzialitatea. Hau da, gu ikastola gara, eta nahi duguna da gure ikasleak ikastolan egotea, gure lana egin ahal izateko, eta ahalik eta hezkuntza kalidade onena eskaintzeko gure ikasleentzat. Orduan, planteatu ginen helburu hori. Bigarrena, noski, helburu honen ondorioa da familien konziliazioa ere posible egitea, zeren martxotik gaur arte gure ikasle gehienak etxeetan egon dira, batzutan konfinatuta, beste batzutan ez, baino ja iritsi da ordua pixka bat normalidadera bueltatzeko. Kezka edo nagusia zen, ikastola prestatuta dago normalidade hori eskaintzeko, eta buelta asko eman da gero, balorazio asko egin da gero, aditu egin hitz egin da gero, bai ikastola bertakoa, osakidetzakoekin eta abar, erantzuna da baietz. Ikastola prestatuta dago erantzuteko pandemiaren egoerari eta ziurtatzeko ikasleen presentzialitatea, ikasleekin hemen bertan egoteko. Horrek zer esan nahi du? Ehunetik ehungo bermeak eman dezakegula? Ez, inork ezin du eman, ez guk eta ez inork. Baina bai ziurtatu dezakegula, ikastola prestatuta dagoela, segurtasun neurriak hartuta dagoela, eta osakidetzatik jaso ditugun aholkuak martxan jartzeko ere prest gaudela. Nola gauzatu dugu hori? Gure ikastolak du egitura berezi bat. 4 eraikin ditugu, eraikin nagusia, beste eraikina ekialderantz ematen duena Haurtzaindegia eta LH lehenengo zikloa duena, eraikin berria deitzen dioguna LH-ko bigarren ziklo osoa dagoena, eta gero polikiroldegia dauka. Horrek aukera batzuk ematen digu. Aukera horietako bat da, antolatu dugula ikastola osoa 5 gunetan, eta gune hauek burbuilak dira. Zer esan nahi du horrek? Antolatu ditugula gune batzuk nun gune horren barruan ikasleak beraien artean harremana edukiko aldute, baino beste guneetako, beste zikloetako ikasleekin ez. Horrekin lortu nahi da ikastolan positiboren bat ematen bada, eta seguro baten bat emango dala, nolabait hori lehenbailen finkatu eta saihestea. Orduan, ematen baldin bada kasu bat, lehenengoa kontaktu estretxo esaten dioguna, izango da ikasle horren gela ondoan daudenak. Hoiek ematen baldin bada, hoiek kuarentenan egon barko dira 10-12 bere etxean. Hoiek probak egingo zaie PCR-enak, eta ez badago positibo gehiago, 10-12 pasata gero, osakidetzakoak bidaliko dituzte berriro ikastolara. Gehiago ematen badira, positibo gehiago azaltzen badira, gelatik ziklora pasatzen da. Eta orduan ziklokoak izango dira, etxera joan beharko dutenak 10-12 eta danai egingo zaie PCR probak. Horietan negatibo ematen bada, egun horiek pasata gero bueltatuko dira ikastolara, eta gehiago ematen badira, positibo gehiago sortzen badira, horiek ja afektatuko lioke ikastola osoari. Horrekin zer egin nahi dugu, eskala bat, nun problema bat sortzen baldin bada, lokalizatu eta bakarrik parte hortan egotea, baina beste ikastola osoa jarraituko du bere presentzialidadekin.
Gero problema da hori da klaseak emateko, baina ze gertatzen da patiokin, ze gertatzen da jantokiarekin, ze gertatzen da autobusekin. Ba horiei ere aztertu ditugu sakonki zein den egoera eta nola antolatu. Eta hortan ere ikastolaren egitura lagundu egiten digu. Patiokin ze gertatzen da. Ikastola dauzkagu gutxienez 4 patio independiente eta polikiroldegi aparte. Esan nahi dut, daukagu patio nagusia hemen, daukagu patio frontoia deitzen zaiona hor barruan, daukagu edifizio berrian beste patio propio bat duena, daukagu gune berdea, eta daukagu haurtzaindegi ondon ere beste 2 patio txiki erabilgarriak direnak. Eta hortik aparte polikiroldegia. Beraz, posible dugu antolatzea ikastola osoa, non patioak, adibidez, gune bateko, area bateko, burbuila batek, esan dezagun, HH-koak erabili behar badute patioa bakarrik bereientzat egongo da. Beste burbuilakoak ez dira ordu hortan patioa egongo. Jantokian ere gauza bera. Une honetan jantokian badakizu daukagola jantokia handi bat berria, baina baita ere daukagola beste jantoki bat haurtzaindegiko gunean. Orduan, ordutegikin jolastuta, prest gaude antolatzeko jantokia, non ikasleak burbuila batekoak daudenean, bakarrik bereiek egongo dira jantokian ordu horretan. Bukatzen dutenean, 10 minutuko denbora edukiko dute bertako langileak desinfekzio lanak egiteko, eta etorriko da hurrengo taldea. Eta horrela antolatuta daukagu ikastola osoa. Uste dugu nahiko bermeak direla ziurtatzeko ikasleak ikastola egotea garanti aldegun guztiekin. Gutxienez, kalean, etxean, supermerkatuan eduki dezaken garantik antzekoak baino gehiago. Azkenean, hor daude detaile asko nolabait goiztiarrak nola antolatuko da, eta autobusa nola antolatuko da. Goiztiarrak ere antolatuko dira burmuila, eskema mantenduz. Ez da goiztiarren talde bat egongo. Egongo dira 4 talde gutxienez. Eta 4ek autonomoak izango dira. Bat egongo da HH-koa, beste bat LH lehenengo ziklokoa, beste bat LH bigarren ziklokoa, eta haurtzaindegikoak nola ez baita ere edukiko dute, eta DBH-koa segun eta zenbat jende dagoen erabakiko da bai ala ez. Hori oraindik erabaki gabe dago. Eta horrela planteatu dugu gure eskema kurso hasiera emateko. Badakit daudela detaile asko eta denbora edukiko dugu horiek argitzen joateko. Zalantza baditu zuen mesedez irakurri zazue bidali dizuegun protokoloa. Baita ere egun hauetan web horrian aurkitu dezakezue. Bale? Eta guzti honekin lortu nahi duguna da azkenean kurso hasiera on bat izatea eta gure ikasleak eskolan ikustea. Espero dugu naiz eta kurso berezia izatea, kurso on bat izatea guztiontzat. Beraz, ongi etorriak 2021 kurso honetara.